Egun on denoi, eskerrik asko Maialen. Ander da Mikelen konexio hori ikustea besterik ez dago, benetan konturatzeko ze garrantzitsua gean hemen gaudenak, ez? Azken finean olako konexio hortan irakasle eta ikasle hauek holtza gainean ikusteak, benetan mirestekoa, eskerrak ematekoa eta beste txalo bat eskatuko dizu, ez? Benetan konexio hori ederra. Nire kasuan, hezkuntza sailean, sailaren izenean, zorionak, egun onak eta ongi etorriak ere ematea tokatze zait. Sailburua bera egoteko asmoa bat zeon, beste ekitaldi batzun eta ezin izan da etorri, eta bere izenean ere ongi etorria, egun onak. Eta gaurko egunean, Maialenek ondo esan duen bezala, azken finean, gure geletatik irten, gure eguneroko hortatik ere irten, eta bertan, jakintza eta esperientzia ezberdinak partekatzea tokatuko zaigu. Hortan, izenburuak dio modun, eskola hiztun bila, asko dira ekimenak, bai hezkuntza sailetik bultzatzen diren ekimenak, baina batez ere ekimen horiek gero geletan eta gure ikasleen artean nola zabaltzen diren, nola datzen diren, hor dago azken finean gakoa, ez? Gakoa, esperientzia eta esperientzia hortatik ikasleengan lortu genezaken inpaktori, hortik iristen da, eta azken finean zuezeate hortan protagonistak, eta behin da berriz, erdigunean jarri behar ditugun horiek. Ni bateze, onuntzan entorrela, holakotan idazten saiatzen nahi zertxo bai, baina egia da holtzara igota, askotan, bakoitzaren ibilbide hortan eduki ditugun inpakto, influentziak eta eragin horietan, nola baiteko atzetan, sartu nahi zenean gainea, nire irakasle bat izan dako pertsonare topatu dut, bere garaian euskerarekiko eta nirekiko ere, bere inpaktua eta bere influentzia izan zuen horietako bat, eta berriro atzera botata, ni Donostiarra naiz jaiotzez, baino bermiotarra jatorriz gurasoak eta barrez. Eta beti nire hiztun, barneko hiztun, bila hortan, ibili izan nahi zenean, Gipuzkoan egonean, ese askotan irtetzen zitzaidan, agotan, ese hori Bizkaitar eta etxean ikasitako nire ama hizkuntzatik eragina izan zulako, eta berriz Bizkaira bueltatzen nintzenean nire zeta agertze esan, ez? Eta bai batean da bai bestean denetarik entzuten on. Batetik, Bizkaira bueltatzen nintzenean, Ñoñostiar kutsua ere banuela, berriz Bizkaian, barkatu Donostian, ese hori agertzen zenean, barreak ere entzuten ditu noiz behinka, ez? Eta egia da, iztunbide, ibilbide hortan, edo iztunbila, edo barneko iztunbila hortan gabiltzanean, gure ikasleengan eduki genezaken inpaktori eta eduki genezaken motivazioarekiko bultzada hortan, kontziente izan behar gala zenolako garrantzia dugun, ez? Eta nire inguruan eduki nituen pertsonak nun lotxa eta bestelakoak agertzen dienean adin horietan, ez? Batek barre egite dulako esea erabiltzen dezulako edo beste barre egite dulako zeta erabiltzen dezulako hortan, beti gure inguruan ditugun pertsona horiek ezinbestekoa ditugu, nolabaiteko oreka, segurtasuna eta bestelakoak emateko, eta hemen gauden horiek gure lana askotan hori izaten da, ez? Gure ikasleengan degun inpakto, degun laguntza izan gaitezken hortatik, kontziente egitea, laguntza eman genezakela eta laguntzeko gaudela. Euskal influencerrak ehala esate beti, azkenean influencer inpakto edo eragin hortan asko egin genezakelako, asko egiten dezutelako egunerokoan, programak programa dira, sortzen dien egitasmoak dira, baina benetan pertsonak zeate, irakaslea profesionalak hori onak eta benetan erainkorrak lortzen dezutena, beraz eskerrik asko. Gaurko egunean Maialenek esan du bezala, uste gauza interesgarriak, planteamendu interesgarriak, gogoeta eta ekintza interesgarriak ere ikusiko ditugula, eta eskerrik asko bertara hurbiltzagatik, animo, ostirala dugu, egun ederra, asteko egun honena, beraz disfruta dezagun denok, eta asko ikaraz dezagun. Eskerrik asko denoi.